Lagunok, ongi etorri txorienera, hemen gaude beste astebetez, Patrizia Biteli eta Zigor Iturrieta, zuei hainbat eta hainbat errezeta eta kontu pila bat ekartzeko prest. Hori da, astia ondo hasiko? Beti bezala. Bai. Bitu lehenko astian esan izun arroza intzenuela zuko kotxakin da, ni be arroza egin behar dut, astelen artea, astelen veganoera itxaron dut, eta ingo duna, holako, veganoa ez da, ze gurina eta gazta erabiliko, baina risotto bat ingo dut. Astelen vegetarianoa orduan. Hori da. Eta berezitasun moduan pesto bat eramango du, honek, baina errukula pesto. Aldatik dut. Albaka beharrean, pestoa jarriko du, lortzen errezagoa dala, baita nortasuna daukan belar badana, eta beste dana berdina izango da, parmako gazta, pinaziak eta dana, baina, kontatuko dizuet gaurko lehenengo errezetan nola ingo dugun, eta gero, pausoz pauso egiten joango gara. Tipuleta sartakin baten erregosten jarri, eta 5 minutu barru, arroza botako diogu, eta pixkat erregosten doren ardo txuria bota, eta hau lurrundetakoan, salda botatzen hasiko gara, eta risotto bat egiten hasiko gara. Bien bitartean, beste sartakin batean, pertxikoak eta txampiñoiak salteatu ingo ditu serra finetan. Bestaldetik, pesto egiteko irabiagailuaren ontzian, errukula sartu, urarekin, pinaziekin, baratxuriarekin eta gaztarekin, eta berritzen hasikoa. Olioa botatzen jun, eta pesto egin dagoenean, gorde. Behin risotto egin daukagunean, perretxikoak, pestoa, gurina eta gazta bertara bota ondo nahasi dena eta zerbitzatu. Orduan, potentea izango da risotto batek eramaten duen dena gazta eta gurina erango, baina gehi pestoa. Gehi gazta gehiago. Gehi gazta gehiago. Orduan, bai, energetikoki nahiko potentia izango den zerbait da, ez negainik eta ez du erabileko hemen, baina, ikusten duen zuen moduan, koipe aldetik eta potentia eta pestoa, risottoa bakizuen nahiko betetzen dutela, eta honek berezikei beteko ahi, ordan beti nik gomendatzen dutela. Risottoa janberrezunen pixka jateko da, ez da holan platerka da arrozana jate duzunean moduan, da pixka jateko. Apurtxo bat. Hori da. Zigorrek hori, pestua gauringo da errukulakin, eta errukula guk ezagutzen dugu, azkenean mediterraneo aldian eta asko kontsumitzen den eta asko hasten den landara bada, normalian ezagutzen dugu entzaladetarako, holan oinarrixen eta jartzeko, edo entzalak eta ontzeko, eta saltzaten ez dugu saltzen, baina egisa esan pesto bat eitzeko, saporia bebai mantenduko da, nik pestua injot behitxu. Einot, albakakin, hau da tradizionala. Albakakin, Bai, ez da. Gero, ziazerbakin, espinakakin bebai egin izan dut, ondo ataratzen dela. Azenarixuan, osto berdiekin. Bale, persiakin eikia modantzeko zerbait. Bai, hori da. Azkenean, ez botateko, azenarixuak erosten dituzu, eta horrek osto berdiak aprobetxatzeko bebai pesto hain horrekin, baina errukulakin ez dut sekulak probau. Beraz, ziur honegongo dela, azkenean badauka bere zaporia holan oso sarkorra. Pikante puntuarekin. Bai. Ona, ziur hori badauela. Eta hori, errukula, ego Euskal Herrixen, eta Ipar Euskal Herrixen ezagutzen da arroketa bezala. Bai, sekul entzunga beneukanik arroketana. Ni besta, azkenean, frantzesez roket, eta bertatik igual hartutako hitza izango da. Bai, hori da, lagunek galdetzen diatenean guk, kuiatxoa zaiti ditut, da zati ez diezu deitzen kalabazina. Kalabazina, kalabazinetik datorlako, eta orduan, hemen, beste horren beste, badaude hitz batzuk, guretzako iparraldeko hitz batzuk agian zentzurik ez daukatena golan, oikoak handirena agian frantzesetik hartutakoa, guk hemen erderatik ere badaitu beste batzuk, eta horretako da euskera batua, pixkat biak batzeko, eta denak ulertzeko horretik guk egiten dugu, saiatzen gara gauzei behar da moduan deitzen. Bai, eta, errukulakin pasatzen dana, beste landare jangarri batzun bezala, usta jasotzerakoan, ataratzen da landaria geroz eta saporetsu haua, eta gogorra bai. Horregatxik, lehengo kimuak izaten die, holan, borobitxu hauak, bigun hauak, txamurra hauak, eta gero landaria sartzen doian einean, izaten die, puntak eta holan, emoten dagoia aginak, eta izaten die gogorra hauak. Bai, eta saporea bebai altzatzen. Saporea bebai, askoz behintentxu haua, eta pikanti haua. Bai, ontxe, tradizionalki azten die modu basatixan, kanpoen eta aurki ditzakegu, baina, azte gixak eta olakoa bebaia dauz gaur egun, beraz, edo zen lekutan. Eta nik ez ditxudan ikusi, benezen eta egon nintzenean gabonetan,
horko merkatu batera hurbildu nintzen, segustatzen gator merkatutan eta ibiltzia, eta hor ikusi nauen nola granelian saltzen zituzten, hau da, holako, saku handi bat, zaukien errukula, beste saku handi bat, eta, osto berde desberdinak. Eta hemen, supermerkatuan, beti erosi bitzuzu plastikoan. Bai, eta orduan eskate dituzu, eta nasketa ikia zegoen, nahi dut esan, hemen saltzen dituzte, pakete horiek, letxuga osto ezberdinen nasketakin da hori. Errukula ez dakizu. Bai, zaukien desberdina, ez dakit presizua zein zan. Orduan, igual, nahazten baitzuzu, bakoitza bere presizua dauko, hori da gominolekin eta pasatzen da bardina. Bai, badaude batzuk, presio berdina daukatela. Hori da. Baina beste batzuk izaten dute, hauek 10 zentimotan besteak, gominola saria zara? Ni gominola saria danaz, bai. Baina gustatzen gat, 2 edo 3. Ez klasika. Jamoiak? Nik horrek sekule zin izan ditu, jan. Ez? Horrek zein, lainoa moduko horre dienak horrek. Eta gaina horrek, oso amerikanoa erreta ero jatea, ez? Ez, ni erreta ez. Nik ez dut, ez batera, jan ditut bestetara, ez zaizki gustatzen, egin izan ditut, txorienen egin ditugu, horrek, lainoak ero dien, baina... Ez. Eta gero nire holan top gustokuenak, gominola gustokuenak, dire masustak, honek bolatxuak daukienak. Dauzela gorrixak eta baltzak. Hori da, onena. Bai, Bai? Ni inoiz izan, gominola sali izan, eta egia, semiak ere ez die, eta alabat ez die holan gominola. Eta pakete saliak, pakete saliak? Pakete patatak, irudeak, bolatxoak, krispetak, holakoa jana, esaten dana jan, gominolak ez, Eta gominolak ez... Ani gominolak horrebixak da ez ditxutolan pila bajate, baina... Eta igual indela urte bat ez ditxutala jan, baina... Baina gustatzen jat, baina egisa ez daukiela errukulak bezain vitamina K, hainbeste. Hori dinote. Errukulak dauka vitamina K pila bat, ia ez dauka kaloriarik, eta erromataren garaian esaten zen afrodisiakoa zela. Errukula? Bai, gero zientzilalixak urte batzun ostien etorri ziren da, hori atzera bota zabien, eta ez estatu inzabien, baina... Hor geratzen da. Zeinzuriak esatez duten afrodisikoa zela, uste zuen jendea jaten duzuna, gero sortzen Azten jatzula, bai. Azten jatzula, eta... Horrekin daukat txiste bat ona, baina... Bai. Off the record. Off the record botako du. Kamaratik kanpo, bai. Vale. Hola nitxen dozti atzetik. Beraz. Ezin da bota? Ezin da bota. Oso lizuna da. Orduan ez. Hemen bakizu, ume asko goten direla, gaixori daudela, gero telebistaren bestaldean, orduan. Edo EITB nahieran. Hori da, ikusi alduzu, baita ere. Ni bien bitartean, hemen pixkat kipuleta erregozen dan bitartean, noa geroko behar ditudan, ingo dituena hori txampiñoa zerratan, perretxikoak zerratan, onjoekin indezakezu errezeta hori bai, eskuda daukazuen, edo zer. Hauek zerratan mosten joan naiz, da gordetzen da gero ingo dituna, beste sartai hortan salteatu. Egia da ni normalean risotoak izan ditudanean perretxikoena, jatetxetan da gaina asko saltzen zian onjoena batez ere, eite genduen, hasieratik perretxikoak hemen sartzen genituen. Gaur beste era batera ingo ditut, aparte salteatuko ditut, eta gero gehituko ditugu, baina nahi izan ezkero, ez baduzu nahi beste sartakin basikindu, hemen bertan gero behin kipula erregozi zegunean, bota hemen perretxikoak, ondo erregozi, eta gero berdina, arroza, ardo zuria, salda, zuena. Eta, gaur, erabiliko egun beste osagai baten buruz ingo berba, zein izango da, perretxikoa, gazta, ardo zurixa... Perretxikoa... Ez gatza! Gatza beti erabiltzen dugu, errezta danetan, eta egisa da, ontsa ez dautzegula isa garrantzirik ematen ze, mergia da, eskuragarri da, baina beti ez da holan izan. Garai batean, salariunetik datorre, erromatarrek ordaintzen zutela gatzarekin, orduan, pentsa, zelako garrantzia dukan? Hori da, salario hitza ez soldata, euskeraz, hortik dator, azkenean diruan balioki dezan gatza. Adibidez, asto batek, zema balixo zaren? 3 saku gatz. Bai, presio hori atara duzu, Bai, presio hori atara dut, osartu naz ikertzen egonez, amama igalditu zut, ez amamako itxaua. Eta bai, kontuan auki da, gatza dela osagai bat oso presiatua, izan dana urtietan diruan baliokide, gero bai, balixo dauela, edo garai baten balixo zauen, oskaiurik eta ez zauzenian etxien, bai,
hori elikagaiak kontserbatzeko, orduan geroz eta gatz gehiago auki, aberatza guazinen, edo janari gehiago aukitzeko aukeri esokotzon. Orduan, horre bai kontuen hartzekoa. Lehengunien inauen nolako barbakoa bat, kanpantzarren, eta negu esan, eta esan, kristoneko lan, zakiz egongo ziren, 10 saku gatz, eta nesen errak esan zaben, baina, claro, ni hau txutan hau, nik kanpantzarren asko egonaz. Baina bakitzu, iriko mutil honek. Eta esan zuztan, baina ze hori? Aldo hartu lan apurtxo bat eta etxera eruen? Ez da, kosinatzeko, erabile alda, baina... Bai, eta nik esan dutzen, aukeria baukozu, baina ez dakit, norbaiteko ere ingo dauen. Hori da, hori kotxiendako, eta hori, bidiantzako, Ingarbia ez da. Hori da, baina arritxut ez zauen? Ez zaren sekula ikusi? Austrian, bakizu da hola hiriburu bat, oso famatua, gatzan inguruan, eta bere izena gatzarekin zer ikusia daukara. Pena, tik-tak, tik-tak. Ez dakit. Eta gatz pilo bat atatzen zen ingurutik. Salzburgo. Gatzaren iria Burgo, eta Salzburgon. Gatza, inguruan gatza ataratzen zen, eta hortik izena, Salzburgo, gatzaren iria. Arrosa. Gure tipula, erregosita, arrosa. Zigor zara, holan, risotuak eta itxeko, gustatzen gatzu arrosa erabiltzea honek risotorako bere zixadienak, edo arroz borobil batekin... Bomba batekin moldatzen naiz, baina aukeran baldin badaukat beste horietako bat, karnaroli erolako bat. Edo arborioa. Arborioa, nahi agut. Baina bombarekin egin izan ditut oso-osoak. Luzearekin ez. Ez nahi zeiatu inoiz luzearekin egiten. Luzearekin hori ez da risotoa, ez da zebez. Bueno, ardo txuria, eta hau ardo txuria utziko du erabat lurruntzen, behin lurruntzen da arroza hemen protestan dagoenean, kasu honetan arborio arroza dela, behin ikusten duen, eta badago hirugarren bat, eniz bogatzen izena, bebai erabiltzen dela risotorako baina aztu egin zaite, ez da horren ohikoa, almidoi pixka gutxioa dauka. Gatzan inguruan, beste gauza bat, erabiltzen zen, aintzineko Egipton momiak eta kontserbatzeko. Ez dakit igual gatzetan egin bilogun lo, bebai gugolan azala ondo mantentzeko, baina momixak holan kontserbatzen ziren bere garaian, hori da. Eta Japonian, adibidez erabiltzen da, hori sorte txarrerako edo horako gauzetarako adibidezuk antzeslan bat estrenatu nahi dozula, holtzan botatzen dozula gatza, kanpora atarateko hor dauzen, txar guztixa. A ber, nik sukaldari lanean ibili, hainbat jatetxetan lan egin dut, hainbat sukaldarekin lan egin dut, eta ohitura hori, claro, lehen gatza, horren preziatu esan... Gatza botateko lan? Horren preziatu esan, gatza erortzen zanean, suerte txarrez emateko gatza holan hartu, eta atzera botatzena, ezagutu ditu 4-5 pertsona, eta nik, ze letxe ikiozu gaina, atzetik pasatzen dira, gatza da, menke. Eta, hori bestela suerte txarra da. Nik hori nire... Nik, holako gauzetan gehiegi ez dute sinisten. Nik etxian ikusi izan dut, nire amaginarrabak itxen dau gaur egun. Bai, Itxen dau. Gatza erortzen bada, hartu eta atzerantza. Nik gatza holan... Hainbat jente dau, patria hori jenduena. Kosinatzeko bai, tekila edaten dutenian beholan apur bat limoiakin da hartzeko. Bai. Jazta. Nik gatza kosinatzeko bakarriko ingoz. Kotxia izosten zanean edo? Ez, bidian, bai, horrea, bidian bota izan dut. Txorienen bota izan dugu, behitu, ezagutu du txorienen, sarrera egurroiek, oso labankor egon, eta 2 urtetan, aurten ez, baina ezagutu izan dugu, hemen sakua geneukan gatzana, eta goizean, normalen ni naiz beti aurrena iristen una, gatza bota lehenengo, ze bestela hemen, baseon jendea aurrezkuak hemen dantzari asko izan ditu txorienen gure lantaldean, baina guk etxean, han Bizkaia mintzat aurrezko egiten duenean hankabat bakarrik altzatzen dugu, ez biak. Ze bia batera altzatzen dozu zenean, normalean, espagizu ondo aterrizatzen, orduan, eta batean bat erori izan inoz, da, gatza botatzen gendun. Hemen ontxe, kontauko eta anekdota bat, ze zigorrak esan dagoa, beti dala bera lerena etortzen. Eta goratzen normalian, isa beti. Eta, uneko 89 jan, bera etorten da. Eta orduan, tokau jaten niri, jaiegun bat izan zala, eta etorri nintzela ona, txorienera. Goixeko 7 erdixetan goixien. Eta ni goixeko 7 erditan bizikletan, nintzen lasa, claro. Gustoa. Eta bat batean, hona aldu nintzen, eta dana zauen,
dala, iluna, etzaben inobez, Bueno, etzan eta- arrixa pizten, ez dakit. Zigor txikia da, bai, normalen ikusten zaio. Bai, eta nik esan nahi, zelako arrarua, ba, igual, helduko nintzen nirela, da, berondo helduko da. Eta pasatzen zan denbora, etzan inobez agertzen, da, deitxu notzan zigorri. Eta esan zan, zigor zen usabiz, eta zigorrek, bueno, osea, eskertzen dut, ja, altzauta egongo zinela, ze imaginau, nik altzatzen botzu zuri oetik. Zazpiretako nago, salduta. Baina, sentiruko nintzen txarto, orduan, dani, zigor nun zauz, eta bera, bizikletan, dani, zelan bizikletan, gaina ni ziur, gaur programia dau. Eta bera, nik bera imonotan sustua. Ba, home, claro, ni larritu nintzen da. Ez, Patri, ez, gaur ez da hola. Eta baietz, gaur bai, eta... Ostra, itxamen, Patri, ointzen deitzen izot, mostu eta pon. Urrengo serioaz telefono hartzen duena lantaldean zein da? Alexander. Alex, gaur grabaketa? Ez. Orduan, ja, sustoa ekendu zitzen, eta parregura. Jo, ba, Patri dau txorienez. Patriko itxaua txorienera etorri izan, baina, bueno, hain goiz etorri nintzen, nun gero, aukera izan hauen egun osoa aprobetxatzeko, da, bueno, gozatzen joeteko, getxora, bueltan nintzen, eta nire familia esnatu orduko, hau da, eura ja beratzeretan esnatu zien, ni ikusi duten ja sukaldian, eta esatzen, bueno, kontauko zuen zein doten gaur goizi. Ba, lehenko eta bain, eurekera harrituko zien, esango, zer egiten duzu zuk hemen? Karo, bai, segura pentetan lanian nenbilela, orduan bai, izan zen, bueno, anekdota bat. Bueno, nik errezetako kontuekin, risotoa bakizu nola egiten dan, jun salda botatzen, eta risotoan mugitu inbarra. Zeratik mugitzen da, nahi dugu apurtzea arroz hau, eta bere almidoi guztia botatzea, eta auk rematxu guztia. Orduan. Eta hau bada, eskatzen dotzunan adibide onena. Bai, Ura, normalen eskatzen ikusiten da, hemen bai ikusten dela, egin da dagoela, eta hori. Orduan, nik uste du normalen lehortu arte pixkat, bota gehiago, pixka gehiago, eta venga, utzi hor, egiten. Perretxikoa moztuta dauzkat, eta oin zer ingo duna? Hau, egurrean jarri, eta salteatuko ditugu gure txampiñoiak eta pertxikoak. Eta hauek ere gordingo ditugu geroko. Eta ero jungo gara, errekula pestoa egiten. Orduan, ez zaitezte, muitu. Hemen jarritzen dugu, Otxe. Hemen jarritzen dugu. Baina ez dago etenaldirik, ez? Ez dago etenaldirik. Ze bat emat altzatu inbar da, eta galduko du pestoa nola egiten dudan. Ba ez. Altzatu ingo da, ez? Geratu hemen. Geratu gurekin. Bai, eta zuk, arroza erabili duzun nontan, bagitzu dauela olako, bueno, almazen bat, edo badago olako biltegi bat, nun gordotzen daben munduko hasi guztixak. Bai, hori, bai. Eta zenbat pentsako, oza, ez dakik gidoi irakurri dozu, baina, bueno, Ez, irakurri gabe, bai, baina bi dozena baino gehiago direla, badakit, bai. 24 baino gehiago. Bai, bi dozena, 24 nundiko lan esan. 24tik ez da izen bat milatara. Milaka eta mila milioi hasi dauz momentuz. Mila milioi hasi, oza, dauz, landara holan oikuenetatik, landara oso arraruak dienetara. Orduan da, biltegi bat, handitzate dituzte desberdinak, badaulekua 2.000 milioi. 1.000 milioi ez, 1 milioi barkatu. Bi dozena baino gehiago, nik esaten izuna, Patri? Badiela be bai, eta lekua bai badauela 2.000 milioi hasitaraino. Orduan hasixak, hori danetari dauz, arrozanak egingo die, hor arborio, kanaroli, bestia hori 3. azuk esan dozuna, eta pila bat, dau, Norvegiako Svalbard uhartian, 2008an, eta bueno, hor da, azkenean, kaltzen badiero, izateko bada espada, Izateko bada espada, azkenean, gerran bat egoten bada, olako, ondakin naturalen bat, edo lehortiak eta... Bai, bueno, a ver, animaliak bezala, bueno, gizakiaren eskuz, zoritzarrez, estingitzen nahi dira, hainbat animali estingitzen dira, hainbat landare, eta landarekin eta berdina, orduan, ez hau izango da pixka biltegi moda. Bai, eta holan, orduan, dauki hor arsixak, bakoitza ontzi berezizitan gordeta, eta hor daukiko pixak, orduan, zehose pasaten bada, ala, joen biko da. Bai, bueno, gero ez da egit, aukera izateko, berriro... Hombre, bisitatzeko biltegisa aukeria ez dau, baina badau interneten olako tur virtualak eta, orduan webunia sartzeko aukeria badau, eta bueno, ikusteko. Ez dakit interesgarrixa izango da, atxixak ontzixetan. Baina gero egongo di, hasi berezi horren, hasi horren berezitasunak, ero nungoa dan, ero horren inguruan itzingo dela, ez? Informazioa. 1 milioi, Gaur egun, hori tur virtualak eta esan duzun hortan, behitu ze ondo induten, bueno, guri
bidaia egiten dugunean, Maialenek ez da nola egiten du, baina kobasuluak toki guztietan aurkitzen ditu, eta kobetara eta bisitatzea eta gustatzen zaigu. Eta holakoak egia da, gaur egun, hainbat eta hainbat koba daude, itxita daudenak, margoa direlako, eta ez izorratzeko, baina indituztela, replika berdinak, eta alde hortatik, zelan, ez, ikusgarri egiten duten batzuk, ematen duela azkenean, zaude, berez, holako txorieneko gela bat izango zen modu, baina itxura dela, koba hori, ez da, 100 metro berago dagoen koba hori berdina, ez? Eta holan ez dira izorratzen da hori. Eta aukera hori ematea, gaur egun teknologiarekin eta, mirariak egiten dituztela. Politxa da. Bueno, pertsikoak aldeatetik, txampiñoiak, barrengorriak bestetik. Fijaunaz txiki-txikitxua ziela hone gainera. Bai, handixak txikixak danetarik. Zurea baino txikixak badi zien, hone zien, asietan hauek egongo zien, pigmeo barrengorrien atelea. Risotoa eiten jarraitzen du, eta orain, pestoa egiten joatea besterik ezaigu falta. Hauek, salteatuko ditugu, nik jatetxetan egiten duguna risoto bat egiteko, hemen kontatu izan du, noiz bait, azkar reitera, nahi baduzu gero parrandan joan, lehenengo utzi aurreratuta eta gero paskaltzeko orduan etorri, 10 minutuz uretan egosi, saldatan ura, uretan berdin da, arroza egosi 10 minutuz, ostu eta gorde. Eta gero, etortzen zatenean lagunekin, euki pure bat, txampiñoiakin erolan egin da, erregozita kipularekin da holan, birrindu ondo, eta gero azkenean izango zen, jarri arroz hori, salda bota, txampiñoi batzuk salteatuta bertara, eta pure hori, perretxikoena onjoena. Horrek emango dio kriston zaporea, eta 6-8 minutuan risoto bat inda izango zu. Gaina, pure horrek, perretxiko pure horrek, krema puntu emango dio baita. Ez da bakarri zaporea ematea baizik eta utziko du, krematxu. Orduan, hori izaten zen guk izaten genduen beti, onjoak salteatuta, arroza eginda, eta normalen onjo pure bat, onjo krema bat. Eta horrekin, risotoak 5 minutuan bat atzegin dira. Entortzen zan zerbitzaria, eta, zazpigarren maila, lau risoto honenak, bi ensalada, bigarren moduan lupi ez da izan, eta martzan jartzen ginen, eta 5 minutuan egin dagoten zan. Ondo, azkenean jatetxeko trukuak, etxian ingeikenak. Danak egin aldia. Bale, errukula. Hau, oso horreza da, pestoa egiteko. Pestoaren garaia. Pestoaren garaia, guk hemen behin baino esan dizugu, espaduskazue pinazia, gero garesti daudela iruditzen bazaizue, hartu, eta intxaurrekin egin, osagai, isa danak aldi aldatu ze. Albakan ordez, errukula edo osto berde bat. Parmesanoan ordez, idiazabal bat, erronkariko gazta bat. Olako gazta potente bat. Bai, gazta gondu bat etxien daukosuna. Pinazien ordez, edo zein frutulehor, eta, zuen etxeko pestua, azkerian. Bai, eta noski etxeko beti oberena, hemen, ura, ura bai, botatzu zaso. Ura botako diot honi, ze bestela beharko du, ez dala ezingo dolako birrindu, eta gainera likatzu urtzuago nahi dut. Eta bai ingo dio dena, ez du nahi indarrazko izatea, orduan erdiko bihotza, hau, kanpora, kendu berakatzai, eta hau, barrura. Bestea bebai, hemen bebai, guztuen arabera, biki nahi bauzue, baina pestua, bitu, Parisa aipatu nizun, joan ginen, horako jatetxe italiar batera. Bai. Eta lurreri, txikiari gustatzen zaio, pasta pestoa erara, asko. Eta nik etxean egiten dio, eta gustatzen zaio makarria pestoarekin, eta hori berdiak direla. Eta hori berdia direla, baina berai gustatzen zaio, ze bere lagun Luka, etorri zan etxera, egun baten jatera, eta beramak gaur, pasta, gustatzen zaio pesto erara Lukari. Bueno, Lukari prestatu nion pesto erara. Lurrek probatu egin zuen, eta pila gustatu zitzaien. Eta jo ginen italiar batera, eta zeuden makara boloñez ez da izer, boloñezera eskatu zituen, eta pestoa, eskatu genuen pestora. Hori izan pestoa esan ez ebez. Izan pestoa, ez negainakin, natakin, egin nolako makarroi batzuk, astunak, eta hau ez da pesto, eta... Bai, bada baina txarra. Eta, claro, harritzen zara, ni sukaldiak enartzea etxea, apartamentua. Claro, normala. Normala, bai. Bueno, gure txampiñoiak egin da, eta bai, nik, enuen sekule ikusi
Imaginatzen nuen pesto bat izango zala, ez dakit, albaka gutxiago botata, intxaurrekin ingo zutela, pinasiekin beharrean, ez dakit, edo zer imaginatzen nuen, baina esne gaina nabaritzen zitzaion, zeukala, eta, pinasiak. Larrei. Eta parmako gazta, barra. Ondo. Balen, egon gara, landari buruz berbaitzen. Bai. Asixei buruz bebai. Bai. Ontxe, zeri buruz ingo berba? Ze falteako. Kimuak, zezuk asixa landatzetik gero landare bihurtu arte, kimu prozesua pasabida. Eta hortik, arixa hartuta, 1988an sortzen da Kimuak proiektua, eta hori da sustatzeko Euskal Ekoizle Hasiberrixen film laburrak. Eta hor izen pila badauz, ezagunak, Koldo Almandoz, Telmo Esnal edo Arnatz Suazua, eta, kataloguan, ja dauz, 250 film labur. 250? Beraz, pila bat. Baizuk, etekin atara eta ari dira atatzen orduan. Zer? Etekin ari direla atatzen horrekin. Bai. Era, zuk ikuste dituzulan film laburrak eta guztetan atzo? Ez dituteki, ez daukatu itxura ikolan sartzeko lako esaten da, ez? Onartu beharra daukat, eta, hasi beharko naiz, eta... Pasakotzut webunia, 3 webikoitza, .kimuak.com. Eta hor, aurkitu itxuzu eskuragarri. Vale, oso ondo. Bai, nik ikusi izan dut? Bota, oin entzuten dizut? Nik ikusi izan dutela, Disneyak atara zauen sukaldaritza inguruan, film labur oso politx bat bao deitzen da. Eta da, olako, empanadia txiki baten historia. Da, emakume bat bakarri bizi da, eta orduan ikusten da olako, nabil empanadia desberdinan jaten, eta konturatzen da, batek bizitza daukala hor begixak, eta ahua, eta dana. Eta orduan, itxen dauena da, hori, umia basan moruan, adoptau. Eta da, film laburra da, 5 minututxo die, bidalikotzun bidixua, ze politxa da, eta niri film laburra gustatzen gaza, eskenean, minutu gutxitan, botatzatzen mesua eta... Hor badaude, hor egoten di lehiaketak, eta hor esate inigo zitzeiten inoiz, gure jefiarekin, da, horako mundu hortan ibiltzen dela pixat, eta bera esate zuen. Daude batzuk, minutu bateko filma, eta minutu batean sekotatzen dozu. Minutu batean konzentratuta dana sartu behar dozu. Askotan ikusten dozu iragarki bat, eta iragarki bat izaten die, 30 segundu, 40 segundu, eta kontatzen du, ari badauka, zer esan bat, eta... Baina, ostra. Bueno, risotoa bukatzen nahi da. Hau da, niri gustatzen gaten risotoak. Barrengorri gehiago, arroz asila baino. Gixo esan, hemendi danetik eukingo dau, ze oin hau loditzen hasiko gara. Potoltzen, gazta, 1 gramo. Beldur gara. Bai. Eta batzuk bai badauz botatzotzela esne gaina risotoari, ez? Bai, badago. Nik egin izan dut, onartzen dut, egin izan dudala esne gainakin, baina ena izalea. Eta egia da, lehen hasieratan, errezaten eta baina, betu, ja horrela potoldu da dago, hau geratzea potentea, baina esne gainarekin ez du beharrik, eta nik uste dudala, ez dakit, eta errezetan baten beharko du agian, baina nik uste dut risotoa behin horrela, honek ikusita begira orain, behin dena batzen danean, gurina eta batzen danean, ematen du esne gaina bota digula. Bai, eskenean... Baina ez dago inungo esne gainik hemen. Gorputza emon da, saporia hor esnekixena, eta bai, ibili bardala kontuz, Patri, eta, da hemen, errezetan gatza botatzeko garaia. Salzburgo esan du, baina gatza honek ez du. Ze, Parmako horrek gazpila dauka. Gero, hemen Parmako gazta berriro daukagu. Orduan, gatza, hasieran be, botadiet kipulari, orduan, hemen, probatu arte, ez dio gehiagotako. Piper beltza. Engotzu favoria probatzekoana. Txabon, pesto bota berri dut horrein dik. Pestua hor gainean doia. Pestua hemen bertan doia. Pentsatzen hauen, igual, indizinula zerbitzatu eta gero pestua holan gainetik. Orduan izango da berdea. Den ez dio bota behar. Beitu, zure semia ikusetan jakona. Bai, baitu. Eta hau izango da, holako, bomba bat, beti... Bai. Nik enaiz aspertuko errepikatzea, eta ze jendeak ikusten dut, egiten duela batzutan risotoa egiten du etxean, eta gero komentario dena berdina. Platerkada bat atean izan, da gero, ezin bukatu. Astuna. Bueno, gero siesta ederra botako zo. Baita, baina gabe ere, hau gabe ere. Ni, siesta onartzen dut, siesta sale aukera baldin baukak, sofan, 20 minutu ordu erditxo eta txak
Baina, eseritaz, etzanda. aztien zierbe? Aldotzen Egunero? guztietan. Bai. Aukera baldin badaukat, ez badaukat 3 mokordon ere gainean saltoka eta holan buiaka, 3? o 2, ero dienak, ero 4 batzutan. Produ, bitu, koiara bat hartu behar nuen, baina, a ber, gatzez eta behar duen. Ez? Bere puntuen dau. Bai, tarrosa? Segoixua, bere puntuen be bai. Bai, plater sakon bat orduan atako? Mengatako. Eta, hau bada, errezetat koiarakin jana dela. Hemen aipatu izan dugu ez, Valentziarrek nola goiara erabiltzen duten, beraien paia ero jateko, hemen ere, Ze ona? goiara kalterik ez. Bitu, nietzako reakzio bat izango zen, 2-3 koiaraka asko jota. Bikin, bitu, nik ustut horrekin, Hola, minimalista. neikua dala. Ez, baina ez du behar gehiago, Patri. Eta oliba txorota txiki bat. Eta listo, gure lehenengo errezeta egin da, eta hemen daukazue, gure risotoa perretxiko eta txampiñoekin eta pestuarekin. Orduan goiaria nahi duzu? Bai, mesedez. Ni Ni goiarekin. sardeska zikindu dutenez, honekin jarraitu. Jarraituko zu berdinarekin, ez? Bai, barrengorri bat hartu bihot. Bai, badaude batzuk, Bai, ez da. Baina azkenian ez pentsain beste geratu da nik, Jo ba. Oso gozua, krematxua, eta nahiz eta azuk esan ez, alzieran esan duzu, gazta pila badauka, olixua pestuena, ez da antzematen ze oso fina dau. Eta pestoa ez dauka holan gehiagi, Agian gehiago nartuko luke, zaporea dauka, baina nahiago dena nabaritzen da, perretxikoa nabaritzen dira, arroza nabaritzen da, kasta, eta orain, baikuze falta den hemen, beste errezeta bat. Barrengorriko isau. Ondo, nikai. Jarraitzen dugu astelehen vegetarianoekin, nire kasuan besta ez da errezta vegano bat, ze gurina dago hemen tartian, eta hori barrengorrixak bai, lotura daukiela zigorren erreztakin, nik ikarritxut zurixak eta portobeloak, Vale. eta ingo bolako, sopa bat, saltza bat beba izan leikena holan salda gutxiak botata, kontakotzu zaren ingoten. Venga, bota. Lehenengo ingot, berakatza erregozi, gorritxuta dauenean barrengorrixak xaflatan bota, eta kosinatzen dienean gehitxukotzau gurina, irina eta salda. Horingo loditu, eta gero zerbitzatuko tipulinakin. Molto Esta. facile e divertente. Bai. Hori ulertu da, facile, divertente, ahora paregarria. Divertente zera, divertigarria. Divertigarria, Wow. noski, berak esate du, divertente, portobelo, portu, polita. Bai. Hizkuntza jakiteak hori dauka, danetik hitzein alduzula, eta ez baduzu ulertzen ere, zuk esan, da irriparen bai, eta ez maiz. Ragazzo di bello aspecto. Ai, una mica de supa de peix. Hori katalana, barkatu. Dena balio digo, kontua da, Patrik esan dakoa. En fin. Gaur, txampiñoia, portobelo erakoak ekarriko ditula, porto politxa esan nahi dut. Eta, nik ere nuen shitakea erabili nuen, eta portobeloa eta baita, nik nuen ikusi nuen shitakea etxean egiteko, nik ikusi izan ditut, kitak saltzen dituzte, Bai. portobeloa, pertsikoak eta olakoak, eta shitakeak ere etxean norbaiten nahi izan ezkero, ekoiztea badago, eta hori internetetik saltzen dizute olako enborro itxurako zerbait daukan, bere hasiero sartzen duzu, Bai, eta miserioakin eta itxan jatzu da, bapatian bi astetan edo ateratzen da. Niko azkar, pertsiko hauek hori daukate, eta hemen, nik ez da jarraitzen duten, hemen Urnieta, Hernani inguru hontan, ez da Urnietatik ere Xitakeak itxeitxustez? Koa, bazegoen trenan olako tunel sar batzuk, eta horiek erabiltzen ziren, hori pertsikoak eta astegi moduan, horre behar duena da, hori iluntasuna, zetasuna, temperatura kontrolatu bat, eta niko erresa da. Gaur egun nik uste suposatzen du gehien jaten ditun. Azkenan txampiñoia da nik uste pertsikoetatik gehien jaten dena, eta ia euneko handi batean astegikoak izango ditanak. Nik uste naturalak etxean bai, baina beste da Nik saltzen pentsatzen dutena. hauen Parisetik etorten ziela eta. Izena bai, baina aurrak ez da, Ez? Ez. Aurrak txorixak ekartzen da horrek. Bai, ez, gu jungara, galdetu, Parisen guk ez dugu nahi beste bat, noski, ja... Baina nietako galdetu esu. A ber, emon, ez dakit. Bezala lapurtukot baten bat edo.
Ez, hori ez da ondo ikusitatu. Ez, hobeto eitea. Patri, hitz egin duen gizonai, emai oso honek, datilak, datilak ez pistatxoak, anana, kakaoa, eta jazta. Olako irabiaki bat. Hori da, beko hori ilargia non dagoen adierazi, holan gora behira holan, eta ilargia hor da, eta venga, egurra, eta holan, atea gabe logelatik, Parisetik zerbait etorri arte. Hori da zure trukua orduan. Bai, eta amotora behira oia badao, neska ateatzen da, mugarrara behira badao, mutila. Bueno, ba, lau ume aukitzuzu. Benetan, hori Durangaldean daukau. Oia, segun hora da onbeira, baina, bueno, kozina kontuak. Sopa bat jan behar du, nik beti orain itzin behar duguna da sekul entzun gabe neoen, eta ia da, ez dago, nire pertsonalitatearekin bat. Zein? Nesting. Nesting? Yeah. Zer da nesting? Te antzeko bat olan, gero hartzen dantea. Ez, nesting da... kabia. Bai, hori da. Ba, etxean geratzea. Nestin? Ni gustatzen gara, etxeko planak ezkatu gustaten? Filmak, zer? Etxeko planak ezkatu gustaten zure? Egun guztiat etxetik urten barik? Egun osoa ez, baina badauz egun batzukan kantzauta zauzenak, batez be eurixa da bilela, da holan zure mantatxuakin, kandela bat piztu, telebista ikusi, ETV bat ikusi. Ezkatu gustaten? Noixian behinik, egunero besta, baina noixian behin gustatzen baina egun osoa etxetik urten barik egon behar da. Zer, a ber, nestina, hau da, azkenian, sartu kabitxoan, zuk esan dozuna, ez? Sopa bero bat, Are gisa da, niri gustatzen gatela igual, goixian, adibidez, zapatu baten. Baseo ze hartu lagunekin edo paseo bat ematea, da gero atzaldian. Baina hori jazta nestin, hori jatara, zara, hori da plan oso ona, hartu. Berazuk, konfinamenduan nestin, ni baserrin egin nuen, eta hori, egurra, bueno, bitu, ja, oindala 3 urte baserrian osabak egurri moztu gabe ontzan, ze moztu genuen betiko, belarra noiz hasiko egoten ginen itxoiten, mozteko, gero setua egin genizkion forma guztiak, ja, setua gehiago ikusten gini horrek guraitzekin ja dardarka aztezat. Eta orduan, nestin da, etxian egoti, baina hori betidanik existitu da, segatxik asmatu biozu izen barri bat, nestin. Ba, Inglaterra jarri, a ber, ian gaixotasuna ere bilakatu aldala. Osea, badagoelako jente bat gaur egungo... Bai, etxetik ez ateratzea gehiago. Bai, antxietate soziala eta olako. Hori, badagoelako jente bai, estresatuta gaur egungo abiadurak bizikaren honekin, esatu, etxean sartzen naiz, eta, nahi du lasaitasuna. Eta, gustora zaude hor, da, gaur eneiz aterako, eta biare, eneiz. Eta horre, bakarde, isolamendua ere ekartzen du, ez? Orduan, dena bezala. Ez jan, neurrian, etxean ordu batzuk egitea ondo dago, 8 ordu loiteko, jan eta faldu, eta listo. Aizera, baina gero etxean egotia beholan gustora. Zurizkatzu gustatzen bape? A ber, egoten naiz. Ez dizut esango, pelikula... Bihartuta, egoten ez bihartuta. Baina inoiz, pelikula bat ekustera, ekusten igual hori engantzatzen nahi zero pixkat, baina 2 ordu pelikula irauten duena, eta ez, batzutan zuk esan duzu, eguraldi txarra dagoela, eta gustora, baina geldien aizauten, egia da zukaldean, normalean, bikote esaten, eguraldi txarra dagoenean, gure oskailua bete iten da. Eta eguzkia dagoenean, utza egoten da. Orduan, bueno. Betxu, nik gustatzen jat gainera, etxean nagoenean. Nestin hori itxen edo etxean pelikula bat ikusten nagoenean, aldamenekoa be, nirekin egotea hor pelikula ikusten, ze. Betxu, Deniz nahiko formala da, eta hor txintxo portatzen da. Baina niramakin, abez, santzuz, telebista ikusten da bera dabil, zukaldian. Gero mugitzen da. Eta itxe ditxu, etengabe gauza pila, eta horre jartzen usta urduri. Egonik, geldi. Vale, orduan zutani ez ginen ondo konponduko. Hori da. Nina zure ama. Bueno, errezetak kontatu pixka nola ba. Platertxu, hemen txodoia, erregozi ditxugu, barrengorrixak eta berakatza, eta ontxe gehitxugu betxu. Gurina? Bai. Hemen txe... Kontua, hemen nahi izan ezkero, esnea bota bainion salda beharrean. Krematxo bat. Eta krema bat, ez? Bexamel, barrengorri bexamel bat ingo genukela. Hori da, eta hemen gurina eta esnia apurtxo bat, talentzuk esan duzun risotorako krema hori. Bai, hori da, azkenean hori da. Guk egiten genduena hau izaten zen. Honi hartu oin irinik esan nio motatzen, baina bai, salda bota, birrindu eta geratzen zen olako... txampiñoi onjo krema potente kontzentratu bat, eta horren 2 iruko iarakada botatzen zenion arrozari gero, eta iten zion 2 gauzak, zapore emateaz gain, ematen zion baita testura, ez, krema puntua, ez? Eta orduan, hau ingo guri, bexamel bat izango bazan moruan, baina, sopakin, adea, saldakin,
ba, apurtxo bat loditu, hementxe, irina txigortu, eta gero salda. Bueno, apurtxo bat Gero, berotuko. hor, Patrik, pusketatan jungo da, ero birrindungo? Ez, hau pusketatan jungo da. Perretxikoak janingo ditugu. Hori da, eta hemen aukeri egongo zan, ba hori, fideo batzuk sartzeko, arroza bebai egosteko bertan. Bueno, bazkenean, ontzeko zure sopian nahi dozun beste. Bai, bueno, sopa, segun irina gara bera, ero zema salda botatzen dizun, hori da. Sopa krema gehiago datuko da, ez? Hori da. Orduan, joango gara gaitzen, eta hau, 5 minututan edo, ja, listo egongo da, tipurinakin batera, jateko. Utziko apurtxo bat loditzen, gero osten, zeztegu nahi gure osapaiak berriz erretzia. Hemen, azkenean sasoia ona daukagu ez erretzian, ez da? Eta geldi egon behar nazbitxartean, o kale orten lan nazbitxartean, hau egin 5 minutu egiten? Joan olan esprin askar bat emotera, eta gero etorri nestina itxera txorineko platora. Sopatxua, zerbitza aukau, ez? Bai. Eta hori. Jaten. Hori da, jatera etorri gara. Eta hori hau, fideotxo batzukin, legonean, Juan San Astian egin zeinon, zer? Ez, fideoekin, ero, zer esan zenu? Arrozakin, edo ez, Juan San Astian egin zeinon horren nudelsakin. Bakize gazgeatuko zan agondo eta plater bakar moduan. Zer? Nola dau, food diario. Bolatxoak egin, aragi bolak, ez, benetan, aragi bola batzuk egin, eta egozi bertan. Ez, badaude sopak, olakoak egiten da, bolatxo txikiak egin, eta gero bertan egozi, eta gero hor azkenean dagoezu plater bakar bat, nahi duzan, hor arroz pixka bat eta olakoekin, proteina barazkia eta nasatu dituzu, eta egozi bertan. Eta oso goxua geratzen dira, saltzitxan aragi atara, barrukoa, horrekin bolatxoakin, eta hemen sartuta, saltzitxak. Eta hori segitxuan iken dozu gainera. Eta hori segitxuan iken da, oso originala, goxua geratzen da benetan, eta beste ikutu bat ematen dizu. Aukera bat, Eta aitzakirik ez kozinatzeko, beraz, hementxe, gure barrengorri sopa. Eta goitxik hartzen doz, betik erreten da. Berua dago, ez? Azkenean izan dugu, ez? Otzitu, ez da izan? Otzitu. Ez da esko otzitu. Nik ikusi dudanen hor, bor zegoen. Zu ikustean hor. Bueno, gai zaldatzen, brauku sopa. Hori ez dutzu esan inoz? Biotza jazte zait, odola jartzen zait, bor zu ikustean hor. Hori izan oso tipikoa gure gaztetan, hau neskat izaten diozu eta ligatzen duzu. Ez urra, ez da ateatzen, Neriken ez dago lan ligatu. Tamales edo sorionez, igual. Baina holako sopa eta ateata agian bai. Bai ez da, bero behintzat, joango da gauzia. Ez, baina oso goxua dau. Ni txampiñoi zalean ez, eta benetan goxua dau. Bai, goxua dau. Eta bixerbe, bierrezta oso goxokin gatoz, martitzena, etorri gurekin, txorienera. Bitartean, onde bile. Agur.